Gastiza, San Joan Txornuari proba honen garaie, seguran irabazten badakizu. Bai, hori, azkenen egunerokon hemen entrenatze eta asko gustatzen zaiten karrera. Nola joan da eguna, Samuk aurkaria handia izan dezu. Bai, hasieratik fuga handia egin da, hasiera baten ez denon barrun, baina gero beste lau txirrindulari sartu geha, eta hor aprobetxatu dugu talde handi horretan zenbaki handina gu ginala, laborazko txirrindulari ginala, eta pozik aurrera egin dugu. Taldearentzat emaitza bikaina izan da, 3 txirrindulari top 5ean, 1, 3 eta 4, laboraz gutxa indartxu jarraitzen du. Bai, taldea oso indartxu gara demostratzeko astebururo, eta gaur egia esan Iñaki, bai Unai kriston karrera egin dute, baina berezik Iñaki gaur bere lasterketa zan mimo askokin korritu eta oso ondo eta beretza da lasterketa. Dagoeneko Nafarroako itzulira begira jarri bergera, izartzoa jartzekotan zuei asko erori bat zaizkizue berriz ere. Bai, bueno, hor da orain urrengo aste bihar irun eta urrengo aste ostegunetik aurrera Nafarroako itzuli aukeu. Ondo iristea, motibauta eta gure honen amateko. Zorionak. Eskerrik asko.